Kaixo jokalariak eta hengo ditorri, Moonbeko mapan gaude eta azkarra egiteko du zarrera, ze mapa oso azkarra da eta ikusiko duzu ze txarra naizen, eta... Mapanen berezitasuna da zombiak agertzen direla, ez daudela errondarik eta soinua azkar akatu berria. Aldeken azkarren akatu bertuki. Ze musikitaztek eta korrik azitu. Besatea! ¡Uro! ¡Con bandazo! Ya está, así gaituk. Vale, también txakurrak. Venga, venga! Y baina, zer legao. Hey! Sucia sepakian! Bat, bi, iru... Bueno, igual hilan itxau, ¿no? A ver, non latatzen doken emendikan... Holy shit! Venga! Utzia sepakia pixkaten! Baina... Izema txakur! Txakurraren fiestoia, Vale. Oso apoteosikoa da... Venga, nintzak horreka pixkat. Vale. Zombi bazila da pixka. Horre, bai. Vale. Soinu bakoitza aitzen zuen beste tiri bakoitzeko. Hola, garrona da ikatzeka ja. Bekizan txakurra, ekipilla. Ai, titana, segago jan. Baina ez hartuko! Bi bala! Toain! Kutsilloarekin akatorria, baina soinu bakoitzeko bizitza gehiago daukate eta... Vale! Ez du txakorrilla. Eta igual hilin nonako. Portotiz. Bueno, ez. Demostrozak. Bakikela juntatzen. Han beste bazetorrek, kusilla. Vale, titana hartzen bali maiat. Bueno, uzet, a ver. Hola, humoriakin hartu berria. Vale, epa! Hola, vengo! Bukake! Zan izuen, oso apotizioa, 2 minutu eta 26 segundu. Buah, sufrimendua, Mapa hau kola... Bai, motxian eta azkarrian. Urrengo arte, soy proba, somos izatxara zen? Bai, proba, ikuso zen. Bueno, plako ziruan izango gara, gutxi falta daia. Beka, berarte. Eta ere zela, geberantxia.eusen informazio gehiago. Ez berriro, ez mesedez. Kaixo jokalariok, eta ongi etorri. Zer modu zarete, ongi primeran. Hemen gaude, Blackos bateko mapa garrantzitsuenetako batean, azkenengo DLCan atera zutena, eta izena du Moon, eta euskeraz, ilargia. Baina guantxe bertan, hasiera lurrean egiten da, eta mapa honen berezitasuna da hemen errondaik ez dagoela. Hala! Azuten itxon, eta, eta txakurrak ebai. Hola! Fail! Berri hasiko dituk. Oh yeah!